Eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaurko emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren aurkako erresistentziak zikloaren azkenengo saio honetara, ze gaur ja ikasturteari amaiera emango diogu San Telmoko ziklo honetan. San Telmo Museoak bere erronka arloaren baitan antolatzen du zikloa, Deustuko Unibertsitateko are zikleta programarekin batera. Aurtengoan otsailean hasi genuen ziklo hau, eta gaur amaituko dugun ziklo honetan, esaten nuen bezala, bildu ditugu ikertzaileak, kazetariak, aktivistak eta hainbat gaietan adituak izan diren emakume eta gizon hainbat, emakume eta gizonen arteko ezberdintasuna, desberdintasun hori mantentzearen arrazoi bai evidente, bai sotilagoak, pixka bat aztertzeko edo azaltzeko helburuarekin. Mantentzeko arrazoi hauei deitzen zaie resistentzia antifeministak, eta horietako banatan zentratu izan dugu gutako saio bakoitza, eta gaurkoa ere gutako bat izango da. Eta, pixka bat azaltze aldera zikloaren arrazoiketa edo motivazioa, gaur egun irudilezake sexuen arteko berdintasuna lortua degula, aurrerapena handiak egin direla zentzu horretan, eta aldi berean edo agian neurri batean ere horregatik, hain zuzen, arlo batzutan aurrera egin ordez bidean bagoazela atzera egin, ez? Arlo batzutan egindako lorpenak apaltzen doaz, askotan aurrerapen horiek zalantzan jartzen dira, edo haien aurren erresistentziak aurkitzen ditugu, ezta? Eta, emakumeon eskubideak eta aurrerapen aldarrikapen feminista hauek auzitan jarri eta ahaztuak izaten ari dira hainbat arlotan, eta are gehiago, haien aurkako aurrez aurreko erasoak, resistentzia tinko edo sendoak ere ikusten ditugu, bai gure gertuneko ingurunean eta baita mundu mailako ia edozein tokitan. Feminizidioak dira gehienetan honen adierazgarri esanguratsu edo mingarriena. Eta hala eta guztiz ere eta aldi berean, emakumeen berdintasunaren sustapenean hain urruti iritsi gara, zen orain gizonak dira diskriminatzen direnak, bezalako baieztapen baten aurrean, horren beste aurrera egin dugu berdintasunean, orain gizonak diskriminatzen ditugu, horrelako baieztapen bat planteatzen zuen urte hasieran CIS ikerketa zentroak egindako gizonen eta emakumeen arteko berdintasunari buruzko pertzepzioak eta genero estereotipoak galdetegian, eta baieztapen horren aurrean gizonen 44%, eta emakumeen 32,5%, nahiko edo oso ados zegoen. Orduan, baditugu arrazoiak kezkarako ere, ez? Aurten 3 saio izan dituen ziklo honetan, erresistentzia antifeminista horiek hartzen dituzten forma ezberdinen errepasoa egin nahi izan dugu. Eta, pixkat definizio akademikora jotzeagatik, ez da, Flot eta beste autore batzuek 2021ko artikulu akademikoetan definitu zuten erresistentzia antifeministak zertzen eta definitu zuten horrela. Aldaketa sozial aurrerakoiaren ahaleginaren aurreko erantzun saiestezin, bezain mespretxagarriak dira resistentzia antifeministak. Sexu berdintasunaren aurkako kontraeraso eta resistentziak hainbat forma hartzen dituzte, ala nola, arazoaren ukapena, erantzukizuna nortzeari uko egitea, ezerrez egitea, zapalkuntza, desjabetza edo zuzeneko errepresioa, ezta? Berdintasuna sustatzen duten neurriei jarritako oztopo hauek normalean talde privilegiatuko kideek, hau da gizonek eragindakoak dira maizago eta ohikoenean talde babesgabekoek edo emakumeek baino. Eta erresistentzia hauek aurreikus daiteken privilegio instituzionalizatuaren defentsaren adierazpen bat bezala ulertzen dira. Azken batean edo funtsean erresistentzia antifeministak izango lirateke feminismoaren aurrerapenak eragozten dituzten erantzun erreaktiboak edo aurkako erreakzioak eta emakumeen eskubideak atzeratzea izaten dutenak helburu. Zalantzarik ez da gizartean aurrera egin dugula gai honetan, berdintasunari dagokionez, eta hala eta guztiz ere, lehen esaten nuen bezala, pertsona askoren, gehiegiren, CISen ikasten araberako erantzunei begiratuta, egungo erritmoan, Nazio Batuen txosten baten arabera, 300 urte eramango luke erabateko berdintasuna lortzeak. Orduan, ez bakarrik ez dugu lortu erabateko berdintasun hori, bezik eta gainera mundu mailako erronka ugarik, COVID-aren pandemia, gerra, krisi klimatikoak eta bar, egindako lorpenak igatzen edo atzera ekartzen doaz txosten horren beraren arabera. Orduan, testu inguru honetan, planteatzen da edo kokatzen da egiten da zikloaren proposamena, eta horien guztietan fokoa jarriz eta arreta jartzen joateko helburuarekin ikasturte honetako zikloak 3 hitzaldi izan ditu, gaurko honetaz gain, otsailean Miren Gutierrez Deustuko irakasle eta ikertzailearekin
erresistentzia antifeminista hauek terrorismoan edo muturreko indarkerian hartzen duten formak nola aurkezten diren aztertu genuen, batez ere plataforma digitaleko diskurso misoginoak behatuz, eta maiatzean Naiara Bello teknologian inpaktuan espezializatutako kazetariarekin aritu ginen, administrazio publikoetako erabaki automatizatuerako algoritmoen isuri edo mugen inguruan, eta horiek emakumei bereziki nola ere egiten diguten. Eta gaurkoan, emakumeen begiz edo uin ultramorez nahi diogu begiratu zientziari eta teknologiari, eta begirada horretan aurkitu litezken resistentziak ere pixka bat aztertu edo behatu nahi ditugu, eta horretarako ditugu gurekin hain zuzen uin ultramoreak podcastaren sortzari eta aurkezleak, Ana Galarraga Aiestaran eta Laitz Otxoa Deribe Agirre, ongi etorri eta eskerrik asko gurekin egoteagatik gaur. Bueno, eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik eta gainera, lehen esaten ari ginen ez, nien naiz jartzen urduri olakoetan, baina zikloaren testu inguru guztia eta gomenotia ohore handia eta pikin bat urduriago, bai, eskerrik asko. Aurkezpen laburtxo bat. Ana Galarraga Aiestaran Alabestaritzan eta Elikagaien Zientzia eta Teknologian lizentziatua da, eta Eluiar Fundaziotik Zientzia Komunikazioan eta Divulgazioan aritzen da hainbat edabidetan, baita ere Eluiar Aldizkariko zuzendaritza batzordeko kide ere bada. Eta Laitz Otxoa Deribe Agirre, Eluiar Fundazioko kazetaria da, bereziki EITB-ko Teknopolis saioan aritzen da, aurten 25 urte egingo ditu, ezta, bide batez? Egin ditu oraintxe, bai. Eta, saio horretarako egindako reportaje bat, gainera saritua izan zen, duela urte pare bat, hiri adimendunei buruzko, hori ere, esan da. Bien artean sortutako podcasta da, hemen atzean ikusten duzuen Uin Ultramoreak podcasta, bigarren demoraldia, amaitu berri duena oraintxe, ez? Eta normalean, orain podcastaren aurkezpen bat egingo nuke, edo nondik norakoak azalduko nituzke, baina hori baino asko zobea izango da zuek erakustea zer den zuen podcasta. Orduan, Laitz eta Ana, nahi dezuenean, aurrera. Mikel, nahi dezunean, sintonia mesedez. Uin Ultramoreak, Eluiarren zientzia eta teknologia saioa EITB podcastentzat. Kaixo, Ana Galarraga Aiestaran. Kaixo, Laitz Otxoa Deribe Agirre. Zer modu zauden galdetuko dizut, beti bezala? Bai, guantxe aitortu dut pikin bat urduri nagoela, kriston buru tiperakoarekin, hori ere esan behar da, eta oso pozik zuek hemen oteagatik. Bai, ni ere oso pozik egia esan, urduri ere bai antza, telefonoa ez, erloju hemen daukat esaten bihotz taupadak azkarregi dijo azkidala, beraz, ez da emozio koktel txarra ez da, Ana? Hombre, normala da, egunero ez da jartzen horrelako ziklo baten barruan gainera azaltzen zer egiten duen. Guri bururatu zaigu, gure lana erakusteko modurik onena, hauxe dela, egitea, beraz? Ongi etorri, Uin Ultramoreak podcastaren zuzeneko saio honetara. Besteetan bezala aurrena, gai nagusia aurreratuko dugu. Hau da, Uin Ultramorez zer aztertuko dugun esango dugu espektatibak sortzeko eta gogoa pizten joteko. Zein da gaia, Laitz? Munduko gairik onena, gure gai gogokoena, noski, garela gugeu? Gugeu? Bueno, gugeu edo gure podcasta, ez da? Bai, ez beldurtu. Gure bigarren gairik gogokoena. Gu nahi du kontatu, zer den, zertarako egiten dugun, nola eta ze filosofiarekin, horrela, baten batek ez badu oraindik entzun, egongo da baten bat, igual. Baten bat, hemen ez zetuzte. Oraindik ondo jabetu ez balima, zertaz doan, hori ja normalagoa da, ze guazte gaizketan eta euskalo, orain, espero dugu, garbi geratuko zaiola. Spoiler txiki bat egingo dugu, Uin Ultramoreak EITB podcasten saio bat da, Eluiarren egiten duguna, 2 astetik behin zientzia eta teknologiari buruz. Esan bezala, gero sakonduko dugu gehiago, eta orain, hoi bezala, albisteak emango ditugu, ez da? Sintonia botako dugu? Albispeak. Bonitas dira gure sintoniak, musiken askotan esan digute, eta sintonietako ahotsarena ere maiz esaten digute. Bani hasiko naiz, hau
jakin beharreko gauza bat da eta entzun ondo. Emakumeetan zailagoa da minbizia prebenitzea, garaiz detektatzea eta ongi hartatuak izatea. Ondorio hori atera du The Lancet aldizkariak osatutako batzorde batek. Azaldu dutenez, mundu mailan emakumeen heriotza goiztiarraren lehen 3 kausatako bat minbizia da. 2020an, 70 urtetik beherako 2,3 milioi emakume hil ziren minbiziarekin eta heriotza horietatik 2 sahiesgarriak ziren, arrisku faktoreak ezabatuta eta edo diagnostiko goiztiarraren bidez. Eta beste 800.000 heriotza ere sahiestu zitezkeen arreta optimoa jaso izan balute. Albiste txarrekin hasi gara, ez dana? Bai, txarra bai, oso txarra, baina are okerragoa da, ez garela harritzen, ez da? Ja, ohituta dana egin gara ikusten horrelako diskriminazioa beste arlo batzuetan ere bai, medikuntzan zer esanik ez, eta horren islada da. Bai, eta gertatzen direnez, gauza hauek, guk kontatu egin behar ditugu. Aipatutako batzorde horrek gainera beste gauza batzuk ere salatu ditu. Emakumeez eta minbizia zaritzean, fokua beti emakumeen minbizietan jartzen dela, hau da, bularreko eta umetokiko minbizian. Hori, bikini medikuntza deitzen zaio horri. Bakizue, bakarri begiratzen zaiola, hor gertatzen danari. Baina emakumeetan 3 minbizi hilgarrienetatik 2, biriketako minbizia eta kolon eta ondestekoa dira. Horrek erakusten du, ze kalte egiten dieten emakumeei genero estereotipoek, ez da? Minbiziarekin lotutako beste genero diskriminazio batzuk ere jarri dituzte agerian. 2 aipatzeagatik, bat, minbizia duten gaixoen ordaindu gabeko zaintzan aritzen direnak, emakumeak izaten direla ia beti, eta 2, aldiz minbiziaren inguruko ikerketan eta politiketan parte hartzen duten liderren gehiengoa gizonezkoak direla. Hortaz, The Lancetek garbi utzi du ezinbestekoa dela ikuspegi feminista txertatzea minbiziaren inguruko politiketan eta jarraibideetan. Emakume guztien beharrak aintzat hartzeko izan pazienteak, zaintzaileak edota ikertzaileak. Seguru entzulei ere ekarri diela zerbait burura zure albiste honek alaitz, eta gero komentatuko dezakegu hemen guztien artean, baina beste honek ere badauka mamia. Science aldizkarian argitaratutako ikerketa baten arabera, ziurgabetasuna adierazten duten esapideak desagertzen ari dira ikerketa zientifikoetatik. Ondorio horretara iristeko aldizkari horretan bertan 1987tik 2021 argitaratutako lanak aztertu dituzte eta ikusi dute ziurgabetasunarekin lotutako aditzak eta terminoak ia 160 gutxitu direla 25 urteko tarte horretan. Aldiz, igo egin dira aurrekaririk gabeko eta halako adierazpen hanpatuak. Horrek noski ez du esan nahi oraingo ikerketak lehen egiten zirena, baino bikainagoa direnek, baizik eta espektakularizazio eta horrelako estiloa zientziara eta artikulu zientifikoetara ere iritsi dela. Saldu beharra, ez da, kompetentziak bultzatuta behar bada. Eta egia esan, zer pentsatua ematen du eta gure burua eta gure jarduna, ez da, errebisatzeko toke bat ere ematen digu, ze guk geuk ere, joera daukagu, adierazpen hanpatu horiek egiteko. Bai, benazega berotzen gera, ez da? Bai, emozionatzen baina gara. egia da, zailagoa dela, neurria hartzea, hasieratik ja horrela etortze baldin badara. Alare, kritiko izateko. Paperrak, ez da, paper zientifikoak ja baldin badatoz horrelako... Ez da, ja prentxagoar bat, ja, dia paperrak berak. Eta horietara jotzen dugu, jakiteko zehatz, zer egin duten ikerketa horretan, bueno, hain zehatza ez da ikusten denez, eta esaten nuena, hala ere, komeni zaigu beti ere adi egotea eta kritiko izatea, gero autokritiko izan alizateko ere bai. Bai, hori da. Alderantziz. Eta apaltasuna ez galtzeko eta ezagutza zientifikoa pulpitoetatik bakarrik ez datorrela frogatzeko ez dana, berariazko atal bat daukagu gure podcastean. Bai, ezagutzaren transmisio horizontala praktikan jartzeko. Eta izena du, egunero ikasten da zerbait. Eta hau da, bere sintonia. Mikel? Egunero ikasten da zerbait. Pixka bat makineroa da. Gu beti dantzan jartzen gaitu, gaur, ni behintzat pixkat lotxatuta nago, baina guk estudioan hor ikusten den argazki hortan beti dantzan jartzen gara. Eta ez gara bakarrak, entzuleren batek ere esan izan digu, beti burua mugitzen duela sintonia honekin izan ere, entzuleen ekarpenekin osatzen dugu,
atal hau, eta gaur 3 aukeratu ditugu gaur hemen kontatzeko. Zuk norena ekarri duzu, Ana? Hau pixka da, zenbait edezu gehiago zura aita edo zura ama, ez da, norena ekarri, Zaila da. ezan erresa aukeratzea, baina ekarri behar izan dut Jose Rojasek bidali ziguna ze kamiseta hau mesedez, egin zigun kamiseta bana. Entzule komunitaterik onena daukagu, Pseudomona eta bai punto. hori bala da, uin ultramoreak, ikusten dezue, eta honekin hau inspiratu zuen albisteak kontatuko dizuet, bai? Inspiraziorako balio zion izan zion ikerketa hura zan, guretzat ohikoak diren bakterio batzuk eta ahul gaudenean kalte egiteko ahalmena dutenak, gai direla bizirik irauteko Marteko kondiziotan. Tartean, Pseudomonas aeruginosa bakterioa da horietako bat, ez da? Eta laxe kamiseta hau egin zigun, eta bide batez, betirako gelditu zitzaigun izena orduan, jakizue, kalte nabarmenik egiten ez duten bakterio horiek, bizirik irauteko gai direla Marten. Eta guri inspiratu zigun, esateko, ez da, gu ere ala garela Pseudomonas pixka bat, ez da? Esate Pseudomonas. Guk uste dugu monas garela, baina... Guk erabaki dugu mona garela. Erabaki dugu, baina erabaki politiko bada. Hori audio podcast bat egiten dugun bitartean esan daiteke, baina hemen jendaurrean ja ez da izten afirmazio hori. Bueno, ni Oiana Barrutia Sarasuan eren ekarpenarekin gelditzen naiz, interesgarria, zientifikoki akuratua, estekak eta guzti bidali zizkigun gehiago sakontzeko, eta kontu bat bestearekin lotuz. Esan dugu, entzulerik onena dauzkagu, behitu zen lan. Nonbait Oiana Return to Dust filma ikusten zebilen, eta haren bidez jakin zuen 1000 txinatarretik hiruzpalauk bakarrik dutela odola RH negatiboa. Hori horrela, odol transfusioetarako arazoak edukitzen dituzte batzuetan. Haina raroak direnez, eta oso polita da, Txinan panda odola deitzen zaio RH negatiboari. Eta pertsona horiei panda bat bezain arraroak direla esaten zaie. Baina gehiago ere kontatu zigun Oianak, eta esan zigun guk ezagutzen dugun panda zuri beltza, ja ez dela hain arraroa edo behintzat ez dagoela mehatxatuta. Bai ordea beste panda bat, panda gorria, eta justu beste filme batean agertzen da palma hori, Pixarren Red filmean. Oianak filme hura ekarri zigun gogora, zinezalea bera, ezta? Eta gora ipatu zuen behingoz emakumezkoen hilerokoaz hitz egiten dela filme batean taburik gabe. Bai, guk ere saio bat egin genuen, podcast honetan, justu, hilekoaren negazionismoa deitu genion, eta gauza horiek pixkat mai gaineratzen, ez da? Eta guain, tarte honekin bukatzeko, 3. bat, tokatzen da kontatzea, eta Txorena aukeratu dut. Txo da Martin Etxauri, eta teknologia erabiltzen du bere arte lanetan, artista da. Baina asko kezkatzen da baita adimen artifizialeko kontuekin eta ingurumenarekin. Eta biak lotuz, hau kontatu zigun. Datu bat, emango dizuet. Adimen artifizialeko programa baten bidez, irudi bat sortzen dugun bakoitzean, mugikor bat kargatzen adina energia konsumitzen dugu. Zer diozu, alaitz? Zenbat energia hariko garen kontsumitzen... Oraintxe bertan. Eta alperrik, ez da, askotan, ez da? Behar denean behar da, eta kontsumitzen da energia hori, baina, kerik botatzen ez duten teknologia horiek garbiak direla pentsatu dugu, ez da? Hori irakurri nuen baita eufemismo marabilosua da, nola odeia deitzen diogun bunker batzui ordenagailuz beteta, ez da? Bai, baina odeia deituzkero pentsatzen dugu harinak direla, heteroak, ez dutela espazio Hilekoaren are horik... bazan bat, ake huele la primavera, honola zan? Bai. ¿A qué huelen las nubes? Las nubes. Horregatik etorri zen nahi odeiarena. Bai. Bueno. Ja está, katxar bateratzeko garaia, ez? Bai, noski, ekarri dugu uin ultramoreen katxarroa horrela izena du hori da bere izen teknikoa, eta guk hau erabiltzen dugu, zezein bezala, uin ultramoreak erabiltzen ditugulako hemen begibistan ikusten ez den zikinkeria hori esango dugu, ez da? Eta izkutuan dituzen, ez? Izkutuan gelditzen diren kontu horiek ateratzeko. Horiek argitara ateratzia, hori da gure helburua, eta gai nagusian edo, horretan sakontzen dugu, beraz, sintonia, Mikel? Uin ultramoreen begirada. Esan bezala,
bezala, uin ultramoreak erabiltzen ditugu errealitatea hobeto ulertzeko, alegia estereotikoak garbitzeko, ertzetan daudenak enfokatzeko eta ezkutuan dagoena argitara ateratzeko. Izan ere, zientzia eta teknologiaren eremua ilustrazioaren garaitik gaur egunera, gustatzen zait ilustrazioa aipatzea. Bai, kultura zea bat ematen dit. Horrelakoa iritsi zaigu, ez da, Ana? Elitista, Zuria, mendebaldekoa, hierarkikoa, matxista, matxista zan aldeu? Esan du. Matxistare bai. Uste deu badala garaia hori iraultzeko eta nonbaitetik hasi behar denez, gure lana hori biztaratzea da, eta horrekin batera, konplizeak bilatzea eta ikusaraztea, inoiz gaizki sentitu bazara mundu horretan, baztertua, gutxietxea, amiga, etzarazu, da sistema. Sistema da, hori da, ze ondo esan dezun amiga. Oia, senyora gehiata, ja badakigu, ja. Hori da podcast honen helburua, xedea, misioa, ez da, gure lapidan jarriko duguna. Kamiseta. Edo kamiseta batean, kasiko beto, ez da? Guk eduki zientifikoak zabaldu nahi ditugu bai, baina batez ere jasotzen ditugun eduki horiek ikuspegi kritiko batetik aztertu. Eta zuengan ere, pentsamendu kritiko hori piztu edo auspotu nahiko genuke. Alegia, podcaston helburua ez da zuek zientziaz pila bat ikastea adibidez, fizika kuantikoan derrepente aditua bihurtzea, guk geuk ere ez dakigulako, askorik fizika kuantikoa buruz, baina bai pentsatzea, errealitatean ikusten ditugun gauzak eta esaten dizkigutenak berariaz, horrela izango ote diren zalantzan jartzea eta bilatzea beti evidentzia eta evidentzian oinarritutako iritziak eta sortzea. Egia da informazio zientifikoa interpretatzea ez dela beti erraza, kultura zientifikoa falta zaigulako oroar. Adibidez, nik badakit zer den jokoz kanpo egotea eta ez da gai bat bereziki interesatzen zaidana, ez da, eta badakit. Hori da, eta pentsa, baita nik dakit. Eta, interesa zein nahi futbola, horrekin esan nahi deuna da, kultura zientifikoa falta balin bada gizartean, ez dela kasualidadez, da beste batzuek hartzen dutelako eremu hori ez da, eta adibidez, hemen zaudetenok atera agenda, nik kontatuko izu zerbait, jokoz kanpo baino askoz interesante eta ez da batere praktikoa, baina, atera. Ez que apunta hoi merdezue. Buruan, gorde gero galdetiko iazuen noizan hori, baina da, 2026ko, abuztuaren 12an, arratsaldeko 8:00 zu bakizu zer da? Eguzki eklipsia ikusiko deu bertatik. Hemen bertatik, ez ala apasionantia. Ez ala futbol partidua baino asko zobia. O Rammsteinen kontzertua baino, ez? Bueno, guretzat bai, behar bada denontzatez, ez da? Denetariko gustoak daude, horregatik gu ere Uin Ultramoreak podcastean denetariko gaiak lantzen saiatze gara, ez da? Hemen atzean erakutsiko izkizue Anak batzuk, iazko denboraldian arrakasta gehien izan zutenak, izan ziren fentaniloaren krisia, hilekoaren negazionismoa, lehen aipatutakoa, eta beste bat izena zuela, 3 senyora zientzialari artista. Bai. Beitu, hemen sexu jazarpena zientzian, hau demorali honetakoa da eta hori ere asko, sinestesiarenak iruzkin pila bat sortu zituen, bereziki mastodonen, nik uste den mastodonen ezakit, konfiantza gehiago dauka jendia gauza botatzeko, ematen du igual izan jendia beldurra daukala gurtuko ote duten, ez? Jasoko ote duen, baizuk ezko dakizu, euskalo. Bueno, askotariko gaiak lantzen ditugula, naiz eta bakoitzak bere preferentziak edo bere filiak izan, ez da, Ana? Bai. Leno aipatu dugu adibidez, egin ditugun gaiak, baina, bakizue, entzun bali madezue, nik aitortu behar dizuen, niri adibidez, neandertalen gaiak asko gustatzen zaizkiala. Bai, eta beti sartzen ditu hortak, albiste bat, neandertalei buruz. Eta gero, hori bai adibidean mandeu, emakumeek medikuntzan izaten duten diskriminazioa, desentetan atera behar izaten dugu argitara, tamalez. Oso mingarria da, eta oso evidentea, ez? Baita ere lehen aipatu dugun bikini medikuntza, eta noski bikini operazioa, ez da, iaz izan genuen izpide, eta orain berriro uda datorrela, ez dago gaizki gogoraraztea, Eli Gallego nutrizionistari entzun genion, eta beste kamiseta bat egingo dugu lelo horrekin. Ingo deu. Osasuna gorputz forma guztietan egon daiteke. Hori da.
Argaltzeko farmako miragarriak ere oso modan dauden Ozempic eta honetan, horiek? hori da, hoiek ere uin ultramorez aztertu ditugu zer dagon hoien atzean eta abar, giza ugalketari eta bereziki sexuari buruzko ikuspegi patriarkala desmontatzen ere saiatu gara. Alegia, denetariko gaiak ikusten dezuen bezala, eta hori dana nola kontatzen dugu? Ordu erdian kontatzen dugu, hori asko kostatzen Zaila zaigu. izaten da. Bai? Pasioz, Pasioz noski, asko disfrutatzen dugulako guk podcast hau egiten, eta baita ere humorez, humorerik ez badago, ez da gure ez da iraultza. gure iraultza. Ez bade ondo pasatzen, apagai bamonos. Eta korputzaldi revoluzionario honekin, bagoaz, bukararako zatira. Egia gezurra, ez dago evidentzia. Sintonia jarriko mesedez, Mikel. Egia, gezurra, ala ez dago nahikoa evidentzia. Tal honetan egiten duguna da baieztapenak bota eta ikuspegi zientifikotik aztertu ea egia edo gezurra diren. Eta evidentziarik ez badago bata edo bestea ebazteko, ikerketa gehiago egitea eskatzen dugu, baldinetan merezi baduzen, gai guztiak ez duten merezi, egia esan da. Hor, beste meloi bat irikitzen da. Zer ikertzen dan, norentzako dan ikertzen den hori, nork erabakitzen du, ez da? Baina, hori, gerorako zegoen gaude egia gezurra. Gero ordu erdi. Eta, nora hasiko da? Ana, zu hasiko zara, ez da? Nea, banoa. Hau zuentzako, bale? Venga. Txuleta jatea, ondo entzun, Txuleta jatea, hamburguesa jatea baino ekologikoagoa da. Zeinek uste du, hau egia dela. Txuleta jatea, hamburguesa jatea baino ekologikoagoa. Zuk uste zu baietz, egia dela, eta zeinek uste du gezurra dela? Gezurra... Eta zuk? Gehiengoak gezurra, A ber, horrela pentsatzen hasita, ez da? Ez dakat idearik, noski, baina nik asmatu iten dut, buratzen zaidan lehenengo gauza, baina hamburguesa baldin bada haragi prefabrikatu esan behar, ultraprozesatu bat, prozesu horretan, seguru aski gehiago kutsatuko du, besterik gabe moztu den haragi zati batek, baino. Hortaz, esango nuke, txuleta berez ekologikoagoa dela. Alderdi horretatik begiratzen baduzu izan daiteke, gainera izan daiteke ez dela ultraprozesatu ere, hamburguesa, izan daiteke arategian bertan pikatu dutela zure aurrean. Hori amonak esan ohi du, hamburguesa eman diet, baina oso sanua zen ere aurrean pikatu du. Horregatik, hori ere izan daiteke, baina batez ere, hau Aitziber Sarobek planteatu zigun beste solasaldi batean, eta esate zuen, zuek, Zagardotegi garaien zenbat tona txuleta uste duzue kontsumitzen direla hemen Euskal Herrian. Eta pentsatu alde zuen inoiz, ze gertatzen dan behi edo ganadu horren gainerako guztiarekin. Askoz ere ekologikoagoa da dena aprobetxatzia. Eta zagardotegitan orduan, txuletakin batea, beste dozein pieza eta hamburguesak eskaintzia, irtenbide oso nahi izango litzateke, merkatua ezein izan nahi burugabea, ez da? Bakarrik preziatzen deula zati bat. Eta afirmazio hau podcastean ateratzeko arrazoia izango litzatekeana, askotan alde egiten digutela, ez da? Naiz eta zu saiatu pentsatzen, ez ekologikoago izango da, ze honengatik eta honengatik, ez da? Saiatzen zaren arrazoi bat, arrazonamendu hori bilatzen, beste gauza askok ies egitea erresa da, ez da? Hori da, ze hau ematen du jolas badala, baina ez helburu badaukata da hori. Bai, oso pentsatuta dago. Aluminiozko paperaren alde matea beroa gordetzeko da, lagunok, distiratsua hotza gordetzeko. Ondo egiten duzue? Egia da? Aluminiozko paperak bi alde izan ohi ditu, bat distiratsua da, ez da? Alde distiratsuarekin elikagai hotzak besten dituzu, eta adibidez, tortilla bokata bero bat gorde nahi baldin bezu, alde matea jarri berdezu tortillaren aldean. Ez esaten dute hemen. Zuek? Zer uste duzue? Egia da o gezurra? Alaitzek esaten duna. Ez da egia. Lasai, ez da egia, ez kezkatu nola jartzen dezuen. Gaizki deuguan jarte, ez deu gaizki egiz. Zilarrezko papera. Gauza hauek, saretan askotan zabaltzen, gaizki egiten ari zinen. Ez.
pixkat bilatzen baldin badezu, badirudi zilarrezko papera fabrikatzerakoan pulitu iten dutela, ezta? Hori da. Baina, bi geruza batea botatzen dituzte, eta orduan, gero, banatzen direnean, kanpokoa gelditzen da distiratxu, eta bestea mate. Fabrikazioaren ondorio Hori da, besterik simple, gabeko bat, horregatik, besterik ez da. besterik gabe. Hori da. Beste bat, zuentzat, siesta egitea onuragarria da, baina laburra bada bakarrik. Bestela, siesta luzea egiten badezu, kalterako da. Hau egia da? Hemen dana komentzituta daude gainera, evidentzia dutela. Bai. Ez dago nahiko evidentzia, hori da, ez dago nahiko evidentzia. Egia da, ikerketetan ikusi izan dela, Alzheimerrarekin eta adibidez gaixotasun metabolikoekin eta lotuta agertzen da siesta luzeak egitea. Baina horrek ez du esan nahi kausa-efekto dagoenik. Ez du esan nahi siesta luzeak egiteak ekartzen duela gero arazo horiek izatea, behar bada alderantziza. Eta igual ez dago erlaziorik. Korrelazioa bai, biak batera gertatzen direla bai, baina kausa-efekto ez dago frogatua eta ez dago evidentziarik, beraz, hau bai ikertzen ari dira, gai garrantzitsua da, eta guruken edo jakin. Kontua da, gure burmuinak nahi duela ikasi ez da, eta ondorioak bilatu hau gertatzen da, honen ondoren, honen ondorio izango da, eta beti ez da horrela izaten, horrek dedikatu genion baita ere atal bat. Atal bat, izena zuen, gure buruak gu engainatzen gaitu. Hori da, amarruak, eta bai, hori da. Bueno, azken afirmazioa botako dut, hau oso garrantzitsua, ez da? Oso. Tratamendu antirretroviralari esker, iesaren birusa odolean maila detekta ezinera jetxita, sexu bidez ez da kutsatzen. Egia da, gezurra da? Hau badakizue, egia da. Egia da. Hemen zaudeten dano badakizue, baina guendikan ere badago jendia, hori zalantzan behar bada jartzen streaming duena. bidez jarraitzen. Hori da. Zalantzan jartzen dute batzuek, eta horrek zeiten du estigma sortu eta iraunarazi. Orduan oso importantia da, gauzak jakintzat ematen direnak ere, berriro esatia, bestela gertatzen da, injustuki, jendia, ala izango espalitzere, ez da autu bat. Baina, bentsat garbi utzi gauza hauek ez da? Eta honekin bukatu deu? Honekin bukatzen deu? Bukatu egin deu. Bukaerako musika jarriko? Ze askar. Ez? Ordu erdi, bai. Ordu nana, ze esan bertinun? Gogoratu badakizuen, eta daukazuela, ITV podcasten, zientzia.eus atarian ere badaukazue, zuen audio plataforma guztokoenean, eta besterik gabe, hau, izan ezik, hau Santemoren webunean geldituko da, hau berariaz zoneako egindakoa da, eta hemen geldituko da, orduan, eskerrik asko, gonbidatzen. Bueno, eskerrak eman dizkiogu bereziki Miren Berazategi Zeberi hori, Santelmo Museoari, baliabide guztiak eskura jartzeagatik, Mikeli, teknikari lanak egiteagatik, eta aztu gabe gaur etorri izan ezin den egoitzetxe bestea dudizi, ez da? Bidaloi digula, ez dakizu ezen pena baten didan benetan, eta hori mazmajo, goitz. Eskerrik asko zuri ere. Eta denboraldi berria hasi bitartean zerbait ikasten baldin baduzue, badakizue zientifikoki akuratua, bidali guztue Uin Ultramoreak abildua eluiar.eus elbidera. Edo kalian komentatu, edo sare sozialen bidez, edo nahi dezuen agun pospozik hartuko duz, horrelak idoi erdia jain da dakau. Urduan lan gutxillo da, eta gaina benetan sinisten dugu ezagutzaren transmisio horizontalean. Urduan? Hori da. Animatuta zaudete guztiok. Eta guia, Mirenen esanetara jarriko gara, hori da. Aio, eta hurren arte. Bueno, eskerrik asko bikote, zuei. Eta ze aukera ona guretzat, ez da, teknologiaren eta zientziaren zale izan da, eta podcastak onartuta iruzkinak eta plataformetako komentarioak eta hemen aurrez aurre webguarian eta fisikoan, orain, atalaren gaineko komentarioak eta galderak egiteko, ez da, orduan, oso aukera gozagarria ere guretzat, osea, eskerrak ere aldortatik. Aipatu dezueia, baina asteagatik pixka eta asiratik, ez? Banituen galderak antolatuta talka bezala, baina eramango ditugu pixka bat, ateratzen zaizkigun moduan. Eta asteagatik pixka eta asiratik, ez da? Aipatu dezue podcastaren arrazoia zein den, edo zertara bideratua dagoen, baina zer izan zen hor sortu zuena, zer motibatu zuen
podcastaren sorrera, eta zergatik podcast formatuan? Asko gustatzen zaigu galdera hau egitea. Bai, guk zientzia divulgatzera ohituta gaude hainbat euskarritan, ezta? Eluiar zientzia unitatean Eluiar aldizkaria egiten dugu, aintzindaria, ezta? Teknopolis programa, esan duzun bezala aurten 25 urte bete dituena, hainbat irratsaio ditugu, Norteko Ferrokarrila, Ekosfera eta bar. Eta, bueno, podcast bat falta zitzaigun. Gainera, iruditzen zaigu oso formatu egokia dela, lehen aipatzen ginen bezala ez bakarrik eduki zientifikoak zabaltzeko eta azalpenak emateko, ez da edukia ulertu arazteko, baizik eta gure artean komentatzeko. Eta tonu informalago batean, pixka bat ganberroagoa, eta baita ere, podcastako daukana da, jendeak entzun egiten duela. Ez dagoela scroll egiten pantailaren aurrean, ez da? Entzuten doa, kotxean, oinez, afaria egiten duten bitartean, asko esan izan digute, eta, bueno, entzuten ari zara, arreta jartzen ari zara horretan, hortaz, eduki hau eskura jartzeko oso formatu egokia da. Hori da, nolabait, helburu honetarako oso koherentea da edukia eta formatua. Eta batez ere gainea belarritik sartzian asko gerturatzen du, eta hori ere bada helburu bat, ez da? Ematen du zientzia urruneko zerbait dela eta jakintsu batzuek dakitena, eta justu horrekin puskatzeko belarritik sartzen zaizun hori oso eraginkorra izan daitekela iruditzen zaigu, ezakit, telebista igual piztu egin behar dezu, zer esanik ez aldizkari bat irik eta irakurri egin behar dezu, honek arreta gutxiago eskatzen dizu, ahalegin txikiagoa, baina jasotzen dezu, zuzenean pun. Eta belarritik sartzea ondo datorkigula guztioi, iruditu zaizue, zientziaren ikuspegi, uin ultramoredun ikuspegi hori, ezta? Zergatik behar du, bueno, aipatu dituzue eredu batzuk, ezta? Baina, bueno, zergatik behar du zientziak begirada, uin ultramoren begirada hori, eta horreko morez begiratzea? Bai, bueno, azkenian zientzia sistema da gizartearen barruan dagoen sistema bat, eta orduan gizartean dauden age guztiak errepikatu egiten dira, eta ez errepikatu bakarrik. Gainera, ez da eremu edozein, da elitista, klase altua, edo bintzat hezkuntza maila altukoa, aspalditik datorrena oso tradizionala, akademiak eta bultzatu duena, eta bide horretan guztian emakumeen bazterkeria historikoa izan da, eta horrela iritsi da gaur egunera arte. Orduan, age guzti horiek agerian jartzea ezinbestekoa da, baldin eta pixkat ventilatu eta beste pertsona batzuei iriki behar balin badiegu zientzia, eta zergatik iriki behar diegu atea bestei? Zientzia hobea egiten dalako. Ez dago modurik egiteko adibidez podcast bat, ez bali bada ikuspegi feminista batekin. Ezin da zientzia ona egin, ez bada ikuspegi feminista batekin. Eta hori aski ikertuta dago, ikerketa zientifikoa zenbat eta dibertsuagoa izan, eta ez bakarrik genero aldetik, klase aldetik, jatorri aldetik, galderak, desberdina dira, nondik ikertzen den, norentzako ikertzen den, eta frogatuta dago, jende gehiagori egingo diola mesede. Eta gainera emandako pausua lehendik zegoen jakintzatik, handiagoa da. Hori lantaldea zenbat eta dibertsuagoa, baita disiplina desberdinetakoak izatea, ez da bakarrik generoa eta sexu identitatea, baina, bueno, nabarmenena izango litzateke generoa, 150 mardalako, ez da. Aipatu duzu ez, lehenengo albistean, zailagoa da gaur egun minbizia prebenitzea, garaiz detektatzea, ongi hartatua izatea emakumea izan da, ezta? Nola dago zientzia? Edo, bueno, beste era batera esan da, ez? Nahiago ez duten erara hartu. Nola eragiten dute emakumeek zientzian eta teknologian? Nola eragiten du zientzia eta teknologiak emakumeengan? Nola ikusten duzu egoera? Emakumeek zientzia eta teknologian, pixkat aipatu duen bidetik, ez da? Laguntzen du, begirada zabaltzen, eta pentsatzen normalean bazterretan daudenak edo aintzat hartu ez direnak, kontuan izaten adibidez. Medikuntzan, farmazian, erretiratzen diren botiken erdiak izaten dira, merkaturatzean ezalako kontuan izan, kalte egitea daukatela emakumei, albo ondorioak izan dituzte emakumezkoetan, espero ez zirenak. Eta zergatikan ez ziren espero? Saio klinikoetan ez direlako kontuan hartu.
Emakumeek zertan lagunduko dute? Ba, horrelako hori gertatu ez adin. Ez da hori bai emakumea egoteagatik hor bermatzen izango duenik, begirada feminista eta Hori zen inklusiboa. beste galdera bat aurrerago nuena. Aurreratu bai, naiz. baina, bueno, berdin, ez du importa, baina hori esan nahi nuen, ez? Aipatu delako askotan, bueno, entzun dugu ere hemen, aurrekoan nahiara komentatzen zuen ustez, nahiara bello aurreko saioan, bueno, ikusten hasia dagola, sustapen programa ugari eta egoten direla, STEM disiplinetara emakumeak erakartzeko, eta bar, ez? Baina, nahikoa da hori, emakume gehiago argi aniztasunak, eraguzetako aniztasunak, hobetuko duela prozesua eta emaitza. Baina nahikoa da emakumeak egotea ikuspegi feminista hori txertatzeko ikerketan? Ba, noski ez da. Hori politikan bertan ikusten dugu, kremailera zerrendak eukitzera behartu behar izan dituzte alderdi politikoak emakumeak ardura postuetara iritsi alizateko, baina ikuspegi feministarik ez badago emakumeak egoitea bere horretan ez da nahikoa. Eta gero horretaz aparte emakumeak STEM disiplinetara erakartzea zari garenean ere, nik uste oso kontuan hartu berdeula eta azkeneko urtetan ja hortaz ere hitz egiten ari gara, ez da? Garrantzitsua da neska gazteak erakartzea zientzietara eta teknologia ingenieritzetara adibidez, bai, baina are garrantzitsuagoa da disiplina horietan baldintza eta kondizio bizigarriak, ez da, sortzea eta pertsona horientzako, emakume horientzako promozio aukerak eukitzea, ez da, azkenian bestela erakartzen dituzu, baina espaldin badezu giroa aldatzen, nora ari zara erakartzen, ez da? Hori da, eta hor bai topatzen direla erresistentziak era guztietakoak, baina adibidez nahikoa ez den horretan, eta ja postu goi-mailara iristen diren emakumezkoetan Elena Aldasoro komentatu zidan, berak Eusko Jaurlaritzako osasun sailean egiten du lana urtepioa makizki eta karrera oso ona dauka, eta gaur egun, gaur egun kortuta eta esan dezakegu maila honian daula. Eta komentatzen zuen, gertatu zaiola, hasi zenean, bere zuzendaria guztiak gizonezkoak zirela, baina gaur egun ja zuzendariak emakumezkoak ere badirela. Baina emakume hori asko kostatzen zaiela onartzia bidean zenbat oztopo izan dituzten eta esaten dute iritsi direla ara, meritu propioz eta ez da ukatela gizon batek baino oztopo gehiago ez duztela izan ez. Eta esaten zuen, eta normala da, ze inori etzaio gustatzen izatia galtzaien taldekoa. Baina ze aberazgarria dan eta ze sanua eotia galtzaileekin eta elkarri laguntzia, ez da, jakin, eta horretarako onartu behar dezu. Ez da, orduan, bai. Bai, askotan esaten dugu norberaren privilegioa gardena dala, norberarentzat, ez da? Nik uste dut honean iritsi naizela nire merituengatik, inork ez nau lagundu. Eta baita ere ez dut oztoporik euki. Gu gaude hemen, zuria garelako, hezkuntza maila bat izan degulako, urte asko dana magulako lan hau egiten, jada badukagulako eta privilegio ez jabetzea garrantzitsua den bezala, oztopo ez jabetzea ere garrantzitsua da, ze bestela besteei ukatu egingo diezu, oztopo horiek izaten ari bilazuk izan dituzun bezala, xe. Eta ez diezu lagunduko, ez da? Nik uste Helenaren diskursoa hortik doala eta oso potentea dela. Bai, eta gainitza izan zen hori, oso sanua da. Bai. Eta, bueno, hori, Lena gandikan ikasi duen beste hainbat gauzetako, bat hori izango litzateke bai. Irismenari buruz, gidoia ikusten duzute? Bai, bila atera nahi zuztiz. Iristen diren emakumeei buruz, ez? Aste hartan Bilbon egon zen jardunaldi bat genero eta zientziaren komunikazioaren inguruan. Bai. Eta, ez nuen asko jarraitu, baina jarraitu alizan nuen momentu batean, Remedios Zafra aipatuz, audientzako pertsona batek komentatzen zuen, informatika lizentziatura izan zen bitartean, 50-50, ez? Zela banaketa emakumezkoak zirela erdia inguru edo. Eta ingenieritza informatikoa izena sartu zaionean, ez? Graduari, emakume kopurua jaisten hasi zela, gaur egungo 100%, baina gutxiago. Korrelazio badago hor, kausalitatea ikusi beharko litzateke, ez? Baina, korrelazio hori ikusia dagoela. Baina gertatu da gauza bera kimikarekin, lehen ozean zientzia kimikoak eta hor batzuk egin zutenean, kimika
horrela izena zuen, eta gaur egun Ingeniaritza ingeniaritza kimikoa kimikoa. izena du, eta gauza bera gertatu zen, izena aldatzea nahikoa izan zen. Egoera hori planteatzen zion hizlariari eta komentatzen zuen, edo aportatzen zion hizlariak, claro, ingenieritzekin gertatzen dela, badaukatela kutsu kompetitibo bat, ez? Orduan, kompetitibo hori jokoan sartzen denean, emakumeak edo botatzen gaituzte azkenean, edo uko egiten diogula parte hartzeari, ez gaituztelako ezi kompetitibotasunean, ezta? Ez gaude eroso. Orduan, argi dago sexuen arteko ezberdintasun hau, parte handi bat bentzat azaltzen dela, ez? Ezi gaituzten modu horrengatik, edo, generoarengatik, azken batean, ez? Emakumeak atseginak, gizonak agresiboak, emakumea zaintzeko, gizona produzitzeko, Eta batzu zaritzen zaiena, beste izigortu. Baita ere, ez? Orduan, hemen sortzen zaidan zalantza edo batu nahi dizudan galdera, da, berdintasunerako bidean emakumeak agresiboago, produktiboago, kompetitiboago bihurtu behar dugu, beharra daukagu, berdintasunerako bide hori egitea badaukagu. Aipatzen zenuten leheno ere, ziurgabetasuna adierazten duten terminoen murrizketa, ez? Jokorretan sartzea eskakizuna da berdintasunera bidean edo hori ere kuestionatzea daukagu? Hori da, justu egin zen baita kongresu bat gai honi buruzkoa, azaroan, hemen Donostian, Miramar Jauregian emakunde kantolatutakoa eta nazioartekoa zen. Eta ara etorri zen hizlari nagusia, lehenengo hitzaldia eman zuena, justu horretaz zaitu zen, eta beste arloetan gertatu den bezala da, ez da? Hasieran feminismoaren aldarrikapena bai izan zen, gizonen lekua hartzea eta horretarako gizonen formak eta portaerak maskulinizatuak beraiei ere hainbesteko kalte egiten diena, ez da? Horiek geure ganatzia izan zen probatako bat, saioi error izaten da, eta garbi dago, ez ezin dula hori izan bidea, alderantziz, balio horiek, alegia feminizatutzat jotzen diren balioak arditzala zientzia eta teknologiaren arloak, elkarlana, ez dakit, Diskurtsoaren moderazioa, ez? Eta giro ona sortzia, eta azkenen dia gauza pila bat, gainera, gero errealitatean eta laborategietan eta zentro teknologiko eta ikerketa zentroetan gertatzen direnak. Orduak, danontzako dira, ez dakit, produzitzen ematen duguna hori da saritzen dana, ez da? Orduen banaketan, lan banaketan islatzen da, eta produktibotzat jotzen da, hain justu, lehiarako balio duten horiek. Azkenean emango dizutena paperra edo emaitza zientifiko-teknologikoa. Eta ez dira aintzat hartzen, beste ordu horiek emate dituzula, beste lan horietan diala, giro ona egon dadila, lan banaketa ona egotia, jendia antolatzia, bizitza etxeko bizitza edo bizitza pertsonala eta lanekoa kompatible edo aldiberian egin alizateko horretaz guztiaz, edo bekadunari erakustia, harrera egitea datorren jendeari, hori guztia emakumeei ez lehitzen zaie, ez da aintzat hartzen, eta ez da bukatzen paper batien, beraz ez da baloratzen. Eta balio kontua da. Zer balio du gehiago. Eta hori da irauli beharko litzatekena, edo behintzat puskatu. Eta gero, eta zientzialari gehiago daude, baita gizonak ere, zalantzan jartzen dutena, egungo zientzia sistemaren kompetitibidade hori, publikatzera behartuta egote hori, publikatzeagatik ordaindu behar hori, lehen salatzen genuen titularrak anpatu behar hori, ez da, oi hartzuna izateko, eta hortaz finantzazio berria lortzeko. Azkenean, horrek ez du zientzia hobea egiten. Zientzia kolaboratiboagoa izango balitz, ez da, hobea litzateke, eta noski emakumeak ere, eta bazterrean dauden beste hainbat kolektibo erosoago sentituko lirateke bertan. Bai, adibidez, oantxe akordatu naiz, ez dio egiten ikaso, prestatu indegu, baina oantxe akordatu naiz oso harira dator. Lehen aldiz erakutsi zutenian zulo beltz baten irudia, akordatzen zaite donus bat, naranja, ezta? Hori izan zen lehenengo aldia ikusi genuena, ez zala irudikapen artistiko bat. Eta
ikerketa horren burua, emakumezko bat zen, neska gazte bat, 22 urte, oza, 10 etzan iristen. Eta sinatzen zuten artikulu hura, 100 ikertzaiek. Karo, etzan salgarria, ez daukazu inor mikrua jartzeko. Ze gainea, burua balima neska bat, super zalantzan jarri zutela, bea izatea, benetan koordinatu zuna hori guzti, nazioarteko nik ezakitzen bat, ikertzaiek egindako lana, ba, ez dator bat, gaur egun, daukagun espektakularizazio eta eskatzen digun saltzeko, ez? Merkatuari begirako kontu horrekin ez dator bat, eta oso zaila da, gero Nobel sari bat ematia, zezein emango jozu. Gehienez ere, 3 pertsonari balima daukazu ematia, horrelako gauza aldatu duna bere arluan, zientzia horrelako aurrera pauso bat, lortu zen horrela. Baina hori ez digute erakusten, hori ez da eredugarri. Ez, eta batzutan badirudi ez, estereotipatua daukagun, bueno, badirudi ez, estereotipatua daukagun horri Genioaren guztiari, figura. horri aurre egitea edo hori nolabait kuestionatzea, norberaren kontra etor litekela, ez? Orduan hor ere, balantze onura arrisku bat egin behar da, ikusteko, Horrela zeukan abizenan, ezka honek, eta egurra mantzioten, baina leku guztietatik, hain justu horregatik, etzulako bat egiten, berak egindakoa, badaukagun, zientzialari genioaren figurarekin. Eta, genioaren figurarekin ezke, oso zaila da, inor identifikatzea, eta orduan, ez ez zure burua ikusiko horretan. Bestela ere, 3 urte sindromea jarrita balima daukagu, edo zer gauzetarako, imaginatu, hori balima da eskaintzen dizuten eredua. Eta zientziaren edukian, zientziaren ikerketaren edukian ere, baute dago honen eraginik, ez? Azken batean, humano estandarra, gizona da. Orduan, all male panelak orain ja hasi gara pixka bat arraro ikusten, baina all male muestrak, agian, ez horren beste edo, nola dijo hau. Aipatu dezute hilerokoaren negazionismoa, Red pelikula, ez bakarri zientzia, maizik eta produkzio kulturalean ere, Reden kasua, oraintxe Pixarrek esan du, bueno, bizipen partikularrak eta diren gauza horiek, adibidez Red edo ez dakit beste zeinen, horiek pixkat utziko dituztela alde batera, orokorragoak diren esperientzetara jotzeko. Txuraz, 50-aren esperientzia ez da umen da nahikoa orokorra edo, bueno, badago pixkat horretatik ere, estandarrari... Hori erresistentzia antifeminista bat da, zeharo, ez da? Eta identifikazio arazo bat dauka populazioaren zati handi batek, populazioaren erdiari eragiten dizkiguten gauzekin, baina gero Batmanekin identifikatzen dira, inongo arazori gabe. Baina hilerokoa daukan, edo hilerokoarekin relazionatuta dagoen panda bat, arazo bat da beraientzat. Bai. Hor garbi da, leheno esan aipatu dut meloiarena, zer ikertzen den eta nondik eta nork erabakitzen duen, eta hor da okoska, nork erabakitzen du zer ikertzen den eta zertarako. Horre kanpoan uzten ditu jende pila bat, eta gu aritu gara denbora guztian genero eta sexuakin batez ere, baina gertatzen da adibidez etniekin, eta adibide bada, pentsa ze absurdua dan, ja bada absurda, jendearen 50 kanpoan uztia, ja sistematikoki ez da, baina hau izan zen nik honek, asmatu zuen lehenengo programa argazki kamerentzat, detektatzen zituenak talde batian, guztiak noiz zeuden begiak zabalduta. Eta orduan atera argazkia automatikoki ez da. Eta, hori egin zuen, merkatuarentzat. Merkatua mendebaldeko zen gehien bat, hirua zeukana, eta merkatu zabalena hortzegoan, eta gurekin funtzionatzen zuen. Nik atarro honekin ezakitu batxe berta, baina funtzionatzen zuen oroar. Nun ez zuen funtzionatzen? Japonian ez zuen funtzionatzen, eta beraie garatu zuten. Edo adimen artifizialeko aurpegian ezagutzako... Hasi zirenean, ez da, face detectioneko iPhoneak desblokeatzeko, eta hori baino lehen ere aurpegi detekzio, pertsona beltzekin ere ez zuten bat ere ondo funtzionatzen, ez zeudelako ondo trebatuta, ez da, sistemak eredua, humano neutroa, noski, txuri kolorekoa dalako. Guri gertatzen zaigu hori arlo guztietan. Noiz asmatu zuten
lehenengo, badakizue autoetan segurtasun uala, airbaga eta segurtasun sistemak probatzeko erabiltzen dituzte prototipo batzu diala kotxe batzuk eta jartzen dituzte talka egiten zea baten kontra, horma baten kontra, ez da? Eta juten dia gidariaren eta kopilotuaren tokian bi dami, izena panpin, eukitzen dutela gizon estandar baten, noski, pixua, altura eta neurria. Noiz asmatu zuten lehenengo panpina emakumezko bataz besteko baten pixua eta neurrikoa ikusteko? Noiz? 2000 eta? Hogeita iruan. Iaz esatean joan, esageratzen esateagatik. Vale. Iaz. Osa, eta dakigu iaz izan zala, ze bestela, aurten guendikan asmatu gabe izango ez balute? Ez genuk ez da jakingo, ze nola ez dute egingo? Klaro, ez dutela egiten. Orduan, talka, violentzia bereko talka batian, emakumezkoek gutxi izaten dituzte, larritasun horretako zeak, eta hor genero faktore nabarmena dago, ez da? Gizonei eskatzen zaielako burugabeki jokatzia askotan, eta arauei ez egitea kaso, zirkulazio arauei, hori, sozializazio kontuengatik emakumeok babestuta gaude alderdi horretatik, baina izan ezkero larritasun bereko istripu batean, 73 arrisko handiagoa daukagu lesio eta zauri larriagoak izateko. Ze sistema guztia probatu dira, jazesanik ez aurdun bazaude. Nabarmena da, ingeniari horiek ez diala aurdun sekula, ze gerrikoanakin benetan da gauza bat. Aurdun egotaren aia da, rareza, unikornio bat. Galdetzeran joan, aipatu dituzue batzuk ez, baina emakume zientzialariek aurkitzen dituzten resistentzia edo muga horiek ohartaraztea garrantzitsua dela, hoiei buruz galdetzeran joan, baina utziko dut gerorako galdera denbora balima daukagu egiteko, eta gehiago interesatzen zait, zuek sumatu dituzuen resistentzia. Hori bai galdera hori eskertzen dizu. Podcasta egiterakoan sumatu dituzue resistentziak, eta aipatu ditugu lehen ereduak ez, baina ez da behar begira da hau, esagerada batzuk zeate ez da besterako, edo gizonek esplikatzen dizkizuete gauzak, Hori bai. Eta beste ere bai. Edo beste bat, eta iazkena, aizue, ze ondo, eta subtextoan, ez nuen sekula pentsatuko olako gauza serio bat egin zakenik, eta aizu, ze ondo. Olakoak... Neskak izateko ez deu gaizki egiten. Neskak izateko ez deu gaizki jokatzen futbola. Olakoak aurkitu dituzu? Baitu, podcastarekin hasi ginenean, eta gaina egunero komentatze genuen, ze jende asko esaten zigun, ez da, entzun detzuen podcasta. Eta hor zegoen genero alborapen bat ikaragarria, ze emakumeek esaten zigutela, entzun det zure podcasta, ke guai, edo, gustatu zait, edo, ezak baten zertan, kriston fanak izan ere, baina zugatik postu bezala egiten ziren. Eta gizon gehienek, ez dugu esango denek, not all men, oniritzia emate ziguten. I approve. Ondo izate. Bai, entzun dut, bai. Ondo, Ondo, bai. Podcasta, hori da. Balidatzen dut zure lana. Eskerrik asko. Horren zain eunden. Eskerrik asko hori da, bestela hemen ez gina matere, seguro ondo eginanik, eta bai. Eta gero aurtengo edizioan sartu deunian atal hau egunero ikasten da zerbait hori, eskatzen deula hori jendiak kontatu diezagula berak dakina guk zabaltzeko, eta hor kostatu zaigu pila bat, iristia momentua neskak ere animatu direla ekarpenak egitera, ekarpenak hasieran denak gizonezkoan ziren, eta klar, guk izenak esaten ditugu, eta pena hartzen, berriro ere motibaten aldea egon orduan, ez? Osea, animatu dira errezago gizonak ekarpenak egiten. Baina ulertzen dut. Bai, hori espero dezakezu. Bai, hori ulertzen dut. Bai, eta orduan gure lana izan da, hori hasieratik, baina guaine hori, izan dadia, hau espazio bat, seguru sentitzen direla, esateko lasai, eta... Bai, ze hori, nik uste, askotan kazetariok egiten duen gauza bat da, ez, nik emakumezkoak ez ditu topatzen, ez dute nahi. Bueno, ez dute nahi, baina galdetu zure buruari zergatik ez dute nahi, zure lana da behar bada espazio seguru bat sortzea hor,
konfiantzaz arituko direna, ez da, eta zuk ziurtatuko diezuna hor daudela adituak direlako. Claro, ez ditugu jarriko arriskuan, ez da? Edo zer gauza entzuteko talaia horretan, ez hor, amilegian, nertzian, kasik. Hola, esan damateu ez ez, baina, klar, guk eskatzen dugu hori, gero bere izen esan, nik ulertzen dut. Baina, bueno, oso sopozi gaudez, ari gara. Bai, pila bat jasotzen nahi da. Eta, bueno, kamisetan, benetan broma mateu, baina jende asko eskatzen dizkigu kamisetak, ze uste dute gila dala, esate duena. Toreki kamiseta lelo bat eta ezak ezeta. Usuri albizun maia dala esaten duna, zientzia boterea da, beraz, feministok ezin dugu alde batera utzi, hasierako programatako batien esan, eta gaur jantzita dakat kamiseta lelo horrekin eta batek aldetu zidan. Eta badao kamiseta hori, nik uraiko nuke. Non dago denda, Ez baina badao. Merchandising-a aterako da, Laister. Hori da gure B plana, ez bada ateratzen beste edizio bat, ez du importa guk badakau negozio lerro bat. Bueno, gaindituta, baina aurkituta ere resistentzia horiek, ez da? Urrengo galdera, badago pixkatera horretatik, ez? Euskal zientzia komunitateak badu guztionetatik, ezaugarri bereizgarririk, bereizten da zerbaitetan, hobea da, okerragoa da, normala da, eta hori da izan liteken onena, neurri batean, nola? Nik ez diot berezitasun aipagarririk topatzen zentzu horretan. Askotan munduko zientziaren age horiek aipatzen ditugunean, hemen berdin errepikatzen dira. Eta ez da ere nuke esango hemen gogorragoak direnik inungo arlotan. Hor ez dugu ikusi, egon geha komentatzen, Bai, nik ez. Ez gaina ez gizonezkoetan eta ez da emakumezkoetan ere. Bai ikusten dut nik, adinarekin, urteen arabera eta gaztiak, bai askoz kontzientziatu daudela. Nik daramatzat, 10 urte, ekinean izeneko atal bat egiten aldizkarian, webgunean gurian eta zientzekaienan argitaratzen da, eta guain podcast ere bihurtu da, EHU ekinean izena du, eta, bueno, pila bat ikasten dut, oso aberazgarria da, gehien guztadez egin lanetako bigarrena, hau gehiena eta bigarrena hori. Eta, da, helburua beti ere, elkarrizketatzea, fokuetatik kanpo dauden ikertzaileak, beraz, emakume ikertzaile gaztiak izan ziren hastapenetik, eta gero, igual, ertzetan dauden bestelako sexu identitateagatik, edo jatorriagatik, edo bere gaitasun fizikoengatik, edo bazterrean dauden zientzialari horiek elkarrizketatzen ditu gaztiak, eta hasieran oztopoak zituztela, bai igual galdetu ezkero eta jabetzen ziren, baina ez ziren hain konstiente. Eta guaingo neskak badakite. Hori horrela dela, eta badakite injustua dela. Eta beste jarrera batekin sumatzen ditu guztiz. Eta pila bat eskertzen dute gaina aldarrikatzeko aprobetxatzen dute. Leheno pixka tiratu bezala inbertzen nu, no ikusi ez, nondik aizen, da guain ez, guain, aprobetxatzen dute, esaten diezunean, honegatik nahi dizute, ze ondo, ze ondo, zen nahi de kontatu. Mira, ondo. Bai, ikusten dut hori. Eta mutilek berdin, oantxe bertan elkarrizketatu den mutil bat, gehia da eta dago fizikako tesi egiten Milanen eta jasan behar izan ditu iruzkin eta jarrera homofobuak, eta aprobetxatu du salatzeko, eta baita ere, beak nola eman dion buelta, eta nola nahiko lukeen bere alea jarri, beste batzuk hori ezeatzeko, eta esaten du gaina, eta jakin da, privilegiatu naizela, gizon, ziz, zuria, eta ez natiboa naizela, Osa, privilegio guztiak izan da ere. Bai. Orduan, bai, badao, alde horretatik bai. Baina bestela. Bueno, baditut galdera gehiago, baina azkena egingo dut eta ja pasako gera publikora. Urrengo demoraldia? Bai? Ez? Ni nahi dut. Ea lezu, eskatu. Bidali mail bat, guri ez, EITB abildua. Guk burua daukagu, 3. denborali bat. Baize, gai pila bat dauzkagu. Meloi asko utzi ditugu irikita ontu honetan ere. Bai, eta publikoaren ekarpen asko gelditu zaizkigu sarrera ontzian. Sartu behar izan ditugu dana beraienak eta gelditu dira. Eta, daukagu hor zirriburroko horri bat izen haula ideia solteak. Bai.
Eta hori ere beteta dago, beraz hori Pila dauzkagu. ondo egongo litzateke podcastean egitea eta ez jarri behar izatea txosna bat mertxan pila batekin, ez da? Eta gu biogan Oso ondo pasako aldarrikapenak genuke. egiten. Bueno, ber ikusten dugun demoraldi hori. Baditut beste batzuk, ez balitzaetan animatzen nik bota ditzaket, baina, bueno, Ados. publikoaren txanda zabalduko dugu, eta animatzen bada baten bat galderaren bat egitea. Uste mikroa eskatu berdala horretarako eta prestauka gaina eskerrik asko. Aurrera. Inor? Igual zerbait ikasi dezute aste honetan horrela interesgarria? Venga, joan behar dut, ordu naskar egingo dut. Bakarrik eskerrak eman nahi dut, benetan, Ai, zuri. Zelan ederra egin duzuen. Zelan Eskerrik asko. ederra egiten ari zareten. Ke majo, Eskerrik asko, benetan. Podcastak dira interesgarria, divertigarria. Serioski hartzen duzue lana. Eta eskertzen dizuegu benetan. Feminista ikuspuntuetik, baina primeran musika ezinbestekoa. Orduan, Esan nahi duzu tarteka kantatu egiten dugula, ez da? Eta Bueno. hori ere, baina benetan ez zorionak eta asko eskertzen dizuet lana. Benetan, hori, besterik ez. bueno, eskerrak Eta zuri, jarraitu, eskerrik ez? asko. Eta Ke jarraitu. gozada. Egunero etorriko gea. Bai, eskerrik asko, Bueno, musika egia da, lehenengo denboraldian hasieran kantuak ere jartzen genituen, baina itxuraz arazo badago gero plataformekin eta ja eskatu ziguten ez jartzeko, eta pena izugarriz ez ditugu kantua sartzen zen, eri burura etortzen zaizkit askotan. Bai. Baina, Lanera juten eta dantza egiten. bai, oain daukagu abeslaria ainona dela aprobetxatuz, zuzenean kantatzen Bueno, ditugu claro, batzutan. podcast gintzan ezin badut irabazi bizitza, Eta bertxanarenarekin bateragarria bai, denez, bueno, hori da. berbenak egingo ditugu eskerrik asko. Eskerrik asko etortzeagatik. Erromeri talde bat sortuko dugu bestela. Bueno, bidali zuen ideiak. Bueno, beste galderarik, inork? Ez? Bueno, beste galderarik. Uste dizugu, txipi. Ez ez ekarri pentsatuta. Egingo dugu aitortza bat, hemendik. Aitortza bat egingo dugu, hemen zoriondu gaituzte, zorionak baita ere zuei eta txipirire bai, bere ahotsa da entzuten duzuena sintoniarekin batera, eta eskerrak ematekoa da. Bueno, venga, zure mesederako nik egingo dut galdera bat, Hola, jarraitzen dugu pixka bat. Adimen artifizialari buruz, eskez dugu atera gaia, ez? Eta aurten esateratzea gai hori badirudi imposiblea dela, ez? Lehengoan ikusten un meme bat, emakume baten argazki batekin, ez da? Eta badauzkagula, adimen artifizialak, sormeneko lanak egiten, eta oraindik labadora jartzen ez dituztela asmatu. Ez ditugu horretarako nahi ditugu labadora jartzeko eta gu egoteko sormen lanak egiten, ez? Eta aipatu duzuelen, zer ikertzen da, nork erabakita, ze zentzutan, adimen artifizialarekin ere, badago, ez? Horretan, norabide horretan ere, bagoa zer hortzen aurreko isuri berdinetan. Dudi gabe. Adimen artifiziala tresna bada. Eta tresna horren atzean pertsona daude. Eta presigioatxua denez eta momentu honetan gainera hor egiten ari diren ezin bertsio handiena, imagina dezakegu zein nahi da lideratzen hori guztia. Eta horren araberako emaitzak eta horren araberako erabilera aurre ikusten da eta gainerako guztia gutxietsi edo zuzenean ez da aintzat hartzen. Eta batez ere hori da igual presente izan berdeuna, ze lehen gauza bera gertatu zen robotikarekin. Jarri dezuna adibidea, labadorarena da oso argigarria ze justu etxe tresna gehienak asmatu zituzten asmatzaileak, inventoreak, emakumezkoak izan ziren. Claro, ze bestela zeinek asmatuko zuen hori. Eta gauza praktiko pila bat emakumezkoak asmatu dituzte. Eta adibidez, helduen zaintzarekin eta hitz egiten denean zenba lagunduko lukeen robotikak horretan,
ez hori ez, oso gauza hotza da, eta imaginatzen dugu, ez dakit androide bat mimoak egiten pertsona ezin du, edo oian da pertsona bati, pertsona horrek nortasuna dauka, autonomia dauka, desde luego gauza askotarako bai, baina igual ez mugitzeko. Horretarako igual bai etortzen da ondo robotika, ez da? Eta laguntzen dio zaintzaileari, ze zaintzailea segura asko emakumezkoa da. Galdet, robotikan eta arlo horretan geriatrian lana egiten duten ingeniariak ikiko balute ikuspegi feminista, igual, bastante zabaldu egongo lirateke gruak eta hola izatea manejatzeko modukoak adibide bada, baina eske da oso adibide esanguratsua. Eta hori gauza bera, adimen artifiziala guain modako teknologia dela, gauza bera gertatzen da, nork egiten du norentzat. Eta bideratzeko garaiz gaude, ala berandu gabiltza horrekin baita. Bai. Arautzeko behintzat, bai, ez da? Hor dago, eta hau da momentua. Nei ikaragarria iruditzen zaidana da, zuk uste eta aipatu zenuela podcast honen atal batean, adimen artifizialarekin, adimen artifizial sortzailea zaiga, eta behar da irudigintzaz, ez da? Baina, portzentai bat, ikaragarria, pornorako erabiltzen zela. Ez da? Ordan, adimen artifiziala, esan dugu tresna bada, eta orain gatoz gizakek, eta zertarako erabiltzen dugu? Hori da. Ez da? Bai. Nei gauza horiek txokatzen diate pila bat. Hortarako behar genuen, ez? Hortarako behar genuen. Bai. Baina ezakit, enuke salbuespen modura jarriko edo nabarmenduko bereziki, baizik eta hori badala, momentu honetan, teknologia horri buruz ari gara, eta hori da, baina egiten duena da hori errepikatu eta amplifikatu daukan izaeragatik, ez da, amplifikatu egiten du, baina errepikatzen du lehendikan dauden aje berberak, eta horregatik uste baita ere gure aldetik, pixkat errepikatuko nuke uzurirena, ez da, ezin gara albo batera gelditu, ezin deuna da, hori, guain jarrera ez dakit, erresistentzia jarri adimen artifizialarekiko, ez zer jakin nahi, enaiz horretan sartuko, ze txarra bakarrik ikusten diot, ez. Baina boterea da, hor dao, beraz, guk ere. Begiratu berdiogu horri eta horreon berdeu. Adi eta bai. Ajak eta aipatu dituzula, egia gezurra ez dago ebidintzerik atal horretan, ez? Seguruena somatu dituzue horietako asko, ez? Inertziaz edo ditugun isuri asko. Bai, gure garunak horrela funtzionatzen du, eta gertatzen alimada kauza bestearen ondoren, beti. Aurren hau gertatzen da, eta gero bestea. Bai, jazta, gure garunak ikasten du, eta dau programatuta esateko, bale, orduan, bigarrena lehenengoan ondorioa da, eta igual ez. Orduan, etengabe ibili behar dezu, berez sortzen zaizkigun horien kontra, gehi, kanpotik, ekartzen diguten, Eta parte zuk dakizkizun gauza gehienak, dakizkizu kontatu egin dizkizutelako, ez da? Eta hori ere ikertuta dago, ez da, gertuko batek kontatzen dizunean zerbait zu sinesgarritasuna ematen diozu, eta bere hortan hartzen duzu. Erositako, saldutako prezioa, nola da? Erosten duzu, ez da? Eta, gure helburua bada pixkat, pentsatu bi aldiz, ez da? Lagun batek esan dit, ez dakize, ona dala, ez dakizertako. Edo ez dakize unibertsitateko ez daki nork esan du. Eta, autoritate printzipioa deitzen zaiona, klaro, beti esaten duzu, nik baino gehiago jakingo du, beraz, egia izango da. Ez du zertan. Guk ere ez du nahi gu sinistia, gu nahi duna da, piztu espiritu kritikoa. Besterik gabe hartzea. Ez dut uste inork guri sinisten diguniko. Gugatik ez. Besterik gabe. Baina erosoa da, ez hori ere bada je bat. Bai, klaro. Norbaiti sinistu diezaiokezu norbait edukitzea, bada nolabait ere norbere edesorasoa den galdera hori egiteko. Dena zalantzan jarriko ere. Osea, behar dezu nolabaiteko konfiantza bat munduan. Bai, baina horretarako da hori evidentziarena, ez da? Begiratu, bilatu evidentzia, ahalegin hori egin, bai. Ze, igual bada erosotasunare, bai, puntu batian. Normala da. Beitu Ana, galdera badago. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Galdera baino zen ezin alde egin hemendik zuei zorionak eman gabe. Ai, eskerrik asko. Bai, izugarri, nik tarteka jarraitzen dut, izugarri gustatzen zait, pizka zientziaren
zabalkundea eta dana, baina gaur egonea etorrita izan da izugarri atsegina. Hora, ordua pasako genituzkera. Eta oroar, ni beste mundu batetik nator, letretako eta hizkuntza eta histori mundu hortatikan, baina antzeko parezido da. Bai. Orokorra. Bai. Esan, patriarkatua da, hain hegemonikoa, hain sartuta, kontziente eta inkontzientetan, nik uste dut izango dugula, eta historia oso luzea izango dela oraindikan, nahiz da, izugarri aurreratu geran. Baina, aipatu dituzuen hainbat gauza, eske dira berdin, letra, sorkuntza, zientzia, hegemonikoa izan da patriarkatua. Hori da. Horren biktima gera. Bakarrik editu zait, kuriostetate bat, nik uste, gizon eta emakumeen arteko lehiak eta espiritu hori bai, baina besta edikani konprobatu dut 1000 aldiz, praktikan eta baitaren esparru disiplinako, osea hortan, sareak osatzen dutela berela. Oso saretuta daude. Oso gizonen laguna dira. Lagunak ez da hitza, da konplize. Osea, ez dute kuestionatzen. Bata beste babesten dute. Lehiaketa badagoela epaimaia gizonezko bat. Osea, zaie burutik pasatzen, emakume bat. Gizonen artekoa banatu izan dute, ingo dut lehen aldian itzein, banatu dute pastela. Eta ohitura hori jarraitu du eta jarraitzen duela uste, eta horren aldetikan, batzu behintzat beti defenditu dugu emakumeen sareak. Sareak, autodefentsa hutsa. Ulertzen, osea, bai idazlen artean sareak eta gertatzen dara emakumeak sartzen danean gizonentzako izan dako mundu horretan eta nahiko sentitzen daia eroso, besteak beste, osea, berdintxu, eta astu iten zaio, astu eta batzutan ez dute oso begi honez emakumeen arteko sare horiek. Aber zer moduz dago hori zientzien. Zer ikuste ja feminista ikuspuntutikan, tratatu nahi badegu zientziar, aipatu duzuen guzti hori, sareena ezinbestekoa da. Jopiat eskertzen dizut. Implizito edo esplizito. Bai. Izan daiteke implizito ere, aipatu gabe. Gizonak askotan izutu iten dira. Las mujeres, no. Esan gabe, baina emakumeak emakumei deitu. Emakumeak emakumei aukerak eman. Emakumeak emakumei bultzatu. Hori, gure belaunaldiko asko aspaldi hartu genuen erabaki hori, implizitoki, Beitu, ez dakizu zenbat ikasi deun zugandik, eta zu bezalakoen gandik, hemen balimago dezuen zuei esker da, bai. Eta gauzetako bat esan dezuna gizone sareena, klubak deitzen zaie, zientzian, eta oso ohikoa da, negozio munduan gertatzen den bezala, kongresuetan, zientzia kongresuetan, egoten dira gitarauak, ez da, ematen dituzte beren hitzaldiak, eta hor, jenda horrian esplikatzen dute ze emaitza izan dituzten, eta galdereien antzuten diete, eta hor, gizonezkoak bidaltzen dituzte askoz gehiago kongresuetara emakumezkoak baino, naiz eta taldian egin lana normalian ahotsa ematen duna, karo emakumea igual ama da, o inseguragoa da, hobeto ingo du gizon horrek, jantzien eta nahi sartuko, ze protokolo dauden hor, dana da gizonak emateko fokua, baina hori da, egitarauan barruan da hona, ez da? Egitaraua, hala ere lortu baliman zu hor sartzia, bukatzen danean, gero gauean, eukitza dituzte bezalako ekintzak. Eta horretara ja, ez zair izten emakumezko alimazia, zu hortik kanpo gelitzen zea. Hor, lotzen dia, beraien arteko sare horiek, eta urrengo ikerketetarako diru laguntzaketan uneskatu, eta zebidetatikan jo, edo zeinekin egin lana, orduan erabakitzen dute, gau ez, zu ez zaudenian. Eta zuri hor ez dizute guzten, hola, zuzenean. Eta, klaro, hori esan desuna, hori zientziaren eremuko zerbait, gizartean dagoen eskema errepikatzen da, orduan, emakume sareak zientzian, bai, gero eta gehiago daude, gaina mentoring programak edo martxan jartzen nahi dira, alegia, emakume gaztiak sartzen dianean ikerketa zentro batean, lehendik daudenek, emakumeek, ematia laguntzia, eta ematia babesa, eta nolabait egitea, ez? Laguntze hori, leheno esan detena, Elena Lazorok esaten zuna, ez da? Egotia behian laguntasun hori emateko,
Eta hori, aida ja, zentroetan eta berdintasun planetan eta ari dira horrelako estrategiak sortzen eta instituzionalki ere ezartzen resistentziak hor egonda ere eta jarraitzen duten arren. Baina, gizarte arazoa da ez ze gertatzen da, eta hor Australian egin zuten ikerketa hau eta zuentzako ere berdin-berdina izango da. Zan zientzia eta teknologia eremuan, eta 4 arlo hartzen zituzten kontuan ikusteko ikertzaileetan ze gertatzen zen generoaren arabera. 4 arlo horiek zian, pertsonala, familiarra, soziala eta lan eremua, ikerketa eremua. Gizonezkoetan, horietako edozeinetan maila iotzia zekarren automatikoki beste guztietan ere prestigioa eta maila iotzia, adibidez. Aite izan balimazan, hobeto ikusia zeon, noski behar maila pertsonalian ondo hartzezun, familiarki zezanik ez, eta lanian ebai, pertsona serioa, burua beretokian daukana, harturatxua, emakumezko bati, 4 horietako edozeinetan aurrea egite balimadu, iotze balimada, bestetan jetxi egiten da. Ama balimada, lan tokian, kontuz honek bajak hartuko ditu, ezakizer pertsonalkire, ez da iristen, familia gaizki ikusten dute orduan lanian iotzia edo lanarekin segitzia, ama txarra da, lanian segitzea almadu berdin-berdin, ez da? Orduan, desberdin baloratzen da, baremoak ez dira berdinak, ez gaituzte berdin baloratzen, gizona edo emakumea izan lanbera eginaz. Eta, gaina sozialki, hori gertatzen da baitare. Beren arteko sariak ondo ikusia daude, eta nesken artean, patriarkatua dedikatua bizitza osoa gure artean sinestarazten gaizki eraman bergehala, eta lehiatu berdeula gizonezkoen oniritzia edo haien laguntasuna lortzeko. Eta hori pelikuletan, guaindikan ere, serietan, haidi aldatzen, baina jarraitzen dute berdin-berdin, neskak burrukatzen, ezakizein mutiek bera aukera dezan, ez bestean ordez. Eta bide batez, esan, hala ere gizonen beharra degula. Gizon Claro. feministen beharra. Gizon feministak behar ditugu, claro. Eta bai behar ditugu, ze gainea, badadaukate gizon izateagatik bakarrik irismen bat guk ez daukaguna. Aio, luzatzen egia. Bueno, ontxe, beste galdera bat dugu, eta ber. Bueno, ni azkarra. Agur arkaitz. Aio, ze ondo etorri zehala? Mi esker. Ongi etorri. Oso interesgarria. Bi galdera, azkar, galderak dira. Bai, zezuke badaukazu zer esana, gauza hauei buruz. Bueno, eta ikasteko. Komunikazioaren arlotik begiratuta, zuek uste duzue, zen niri interesatzen zaidan kontua da, momentu honetan, podcasta badala, podcast formatua eta autogestionatua eta autosortua eta ezagutzaren transmisio horizontala bideratzeko tresna potentenetakoa, hori alde batetik. Eta gero beste galdera, inteligentzia artifizialaren begirada morea esarri alizateko disidentzia nola egin dezakegu. Badaukazu ideiaren bat? Lehenengoa zorreza, bai, bigarrena Claro, nire da. bigarrena, Bigarrena laiz utziko bai, dut. que morro. Lehenengoa bai, lehen aipatu dudanagatik, ez da, badalako gauza bat gaina oso informala eta errez sartzen dana belarritik eta berdinetik berdinera egiten duna. Eta bigarrena, guau. Eta bigarrena esan dezakedan bakarra da, Eskerrik guk asko, oso adi jarraituko diogula gai horri, eta saiatuko garela kontatzen eta transmititzen Hori bai. bide horretan egiten den guztia, baina noski, ez dut uste guk errezeta bat eukitzetik edo, vamos, inundik inora ere gertu gaudenik. Ez da, gaina, oso hartu norabidearekin, korapilatsua horri buelta ematia, adibidez, Luiarren bertan gure lankideak egiten ari dira, itzultzaile automatikoak daukan alborapena generoarena, ez da, adibidez, betikoa. Erizaina etorri da, itzuli gaztelaniara, ha venido la enfermera. Olakoak konpontzeko adibidez, eta bestelako genero isuriak lan pila bat egiten ari dira zergatik. Lehendikan dagoen guztia, estereotipatua eta alboratuta da olako. Orduan, doble lanen, berda? Abia puntua dalako.
Bai, egin beharko du zerbait. Egin behar dugu, nik hor uste detena da, egon eta egin behar degula. Ezin deuna da, esaten una ez, jarri ez dakitolako ezi bat, zikusia egin, eta zama gu gure bidetik segituko. Ez, gure bidea hau da. Hori da esatia bezala, ja gure garaia beste bat uzia barkatu, gure garaia hau da. Ezin duguna egin da, pentsatu ezin dugula zer egin, eta... Eta beraien eskutan utzi, hoxe da nahi dutena, klaro. Bueno, argi dago izango ditugula galdera gehiago, eta izango dugula evidentziak bilatzeko beharra, hemendik aurrera, orduan, bueno, agian bukatzeko ez. Ikus dezagula Uin Ultramoren urrengo denboraldi bat. Bestela errobeiak ematen hasiko geha. Ikus dezagula baita ere San Telmo Museoaren urrengo zikloaren saio bat urrengo ikasturtean, eta jarrai dezagula elkarrekin horrelako gaiak lantzen, eta aldan eran, behintzat, mundua pixkat hobea egiten. Eskerrik asko egiten dezuen lanarengatik eta eskerrik asko gonbidatzea. Eskerrik asko zuei ere etortzeagatik, hori da. Eta honekin emango dugu bukatutzat eta urrengo ikasturtera arte. Eskerrik asko.